Sektore kulturaleko enpresa eta eragilei hurbiltzea helburu, K-bulegoa ireki dute Donostin. Gipuzkoako Foru Aldundiak aurkeztu du ekimena, leihatila hotz izatearen mugak gainditu eta kulturaren munduari zerbitzu integral eta hurbila eskaintzeko asmoz. K-bulego honekin egin nahi duguna da ondo esplikatu kultura eragileei nola funtzionatzen duten gure diru laguntzak, baina beste babes edo beste lan bat ere egin nahi dugu beraiekiko. Gertuago egon, informazio handiagoa eman, lagundu diru laguntzak eskatzen, beraien arteko erlazioak sustatu eta batez ere ekimen berriak diren horiei lagundu promozionatzen. Denis Itxaso kultura diputatuak adierazi duenez, asmoa kultura eragilengana zuzenean hurbiltzea ere bada, haiengana jo, dituzten beharrak aztertu eta diru laguntzen eskaintza aurkezte aldera. Batez be ikusten duguna da, erakunde publikoek batzutan bentanilla hotzak erala, ez? Eta bentanilla hotz horietan kultura eragileek aurkeztu behar dituzte beraien diru eskaerak eta batzutan erlazioa oso hotza ez ezik, ez da erresa izaten, ze kultura eragileek, sortzaileek eta behar dute bere konzentrazioa eduki batez ere sormen prozesuetan, antolakuntzan, eta nahi diegu pixkat erraztu. Azken batean aldundiak diru laguntza lerroak kaleratzen ditu urtero, batzutan ez da erresa izaten jakitea nun eta zein lerro konkretuan kokatu daiteken hoberen bakoitzak aurrera eramaten duen proiektua, eta orientatu nahi diegu baita ere eragile guzti horiei eta lagundu batez ere atera diezaioten ahalik eta probetxu handiena bai aldundiak eta bai gainontzeko erakunde publikoek kaleratzen ditugun diru lerro guzti horiei, ez. Aldundiak eskaintzen dituen diru laguntza zerbitzuez informatzeaz gain, bitartekaritza, promozio, ikerketa eta formakuntza zerbitzuak ere eskainiko ditu Donostiko erdigunean kokatuta dagoen bulegoak. Bai, leihateia hotz kontzeptu horretatik aldendu nahi dugu eta pixka bat orientatu, lagundu, babestu, akonpainatu. Eta horregatik ez gera hemen bakarrik geldituko bulego honetan, bulego honek telefono bat dauka, ordutegi bat dauka, irekia egongo da, jendea egongo da eta bilerak egin ahal izango dira. Baina hortik haratago kultura eragileen bila atera nahi dugu eta laborategietara edo tailerretara, enpresa kultureletara. Ekimen honen bitartez, administrazio eredua eraldatu eta hurbiltasuna eta irisgarritasuna lantzeko asmoa agertu dute. Egun, kulturak bizi duen egoera zailari aurre egin eta tresna berri eta eraginkorrak sortuz.